Oñatira etorri gara gaurkoan, San Martinera zehazki, izan be, ikusten du horratzekaldian jentia lanien badabilela, txondorran gaixa izango dugulako izpide, eta hortarako Jon Aiaztukin elkartu gara. Jon, txondorraren bueltan egitasmoa martxan jarri zen fanzan asteburuan, eta basabitzei lanien, baina zertan datza egitasmoa eta noizti zebitzei gai honei bueltak emuten? Hasi, oin ise urte bete egin zen, egiten goizuetan hasi jauzela txondor bat egiten, da ikustea fan, da hemen berdina egiteko ideia sortu zen, eta aurreko udazkenetik edo batzen hasi ginen, da antolaketan egun hau edo aste honeik aiaiteko momentu hau. Ez da gizen bat kide zabitzen, makina batzuk ikusten dira hor lanien bintzate bizkarra makurketan badabitzatzuk, zenba zai guztira egitasmo honen bueltan zabitzeinak? 10 bat pertsona ibiliko gaula geixen eta erketan, da gero azken finean auzolana dauzen bakoitzean, batzutan dozenak agertu dira, ez da zuen gutxitxuo, egunan arabera eta askotan baita egualdixan arabera izan hori da hori. Esan duzu goizuetan, ikusi behin txondorren bat edo horren bueltan piztu zatzuela zeuei zirrara hori, ez da izeue bezalia zain, ez dakit zela batu zain, taldetxo zela elkartu zain. Azken finean hemen dau jendea igual kontestu akademiko batetik datorna, beste bat holako kontuan zaletasunetik, eta azken finean lehenauko bizitzako parte garrantzitsu izan zen hemen Baiaran eta batez Oñatin ikaskintzeana, eta gura gen apur bat hori bere balixuan jartia, importantzia eukibelako, eta ezkenean jende asko bizi izan zelako hemen, hortatik. Ez da bez romantizazio bat ikia, baizik eta oroitaraztia jende askok zelako bizitza gogorra eta ezberdin euki dauen eta ez oindala hainbeste denbora gainera. Zeuetako askondako pentsatzen dut gaina lehenengo aldiz izango dela, ez? Danondako ez esati harren. Bai, isa danondako lehenengo aldiza da, puntu askotan zerotik edo, zakintza zuretik abiatu gara, eta oin ja bagabitza apur bat erritmoa hartu eta zerbait garaketan ikusten duzuen mura, badoia. Badoia, formi hartzen badabil, itxagoliaku hor, txondorra inguruen jardungo dugu. Ez dakit, zela izan dian lehenengo egun honeik, laneako lehenengo egun honeik. Ne partetik entzat, nola nik ez neben kontrolaiten ezer, ez da samurra ez, hor hasi eta ostra zein bionundik azten da. Beste jende bat bai dakola kontrola ondixoa gai honen inguruan, launketan dau eta lasaitasun hori emunez beste hori be. Azkenean babes hori eukitzea, jendea ibili dana hortan. Asteburuan hasi zinen, emuzotzain forma apurtxo bat, bintzat lehenengo simiento horreik jartzen hasi zinen. Ez dakit noiz arteko prozesua da aurre ikusten duzuena edo konte guzu? Aurretik esan dako moura hasiei lehen hau ginen, ja negu partian botazian lehenengo egurrak eta zuaitzak, eta oindala hilabete pare batetik edo hemen dauz, San Martinen. Aurreko zapatuan hasi ginena da, lehenengo leku aukeratu, banatu espazioak, txagolia fango dana, txondorra ingo dana horre ikusten duzuen zirkulu hori. Eta hasi ginen, espazio banaketa honekin, lehenengo gurrak mozten, apurra martxi hartzen bat ezbe, gero aste honeitan ingo da hortarako. Gero maiatza danien ziar hau dana montau eta txondorraia martxan jarri baino ingo da baita montau eta inguru danak antolatu eta jada kaina hasieran piztu ingo da gutxi gora. Pentsatzen dut, eragin handixo esango dela, baldintzatu lekeen kontua dela egualdixa, ez? Egualdixak lagunketan badau lehentxu hau hasiko zaio, bintzat plazoka ondo fango zai, egualdixak lagunketan ez badau, komplikabileke kontua. Azken finean, egualdixan arabera jende gehiago gerturaketan da, una baldin bada, hemen igual dozena pertsona gehiago, azkenean horrek asko azkarketan da prozesua, baina nik uste dut gero behin erritmo hartuta ez dala inbesterako izango eta espero daigu mentzat dakun plazo horrek betetia eta ekaina martxan egitea dana. Eta pentsatzen dut, basabitzei dozenatxo bat pertsona edo, pentsatzen dut zeube auzolan horta jentia batzeko gonbita hori edo ingo zuela. Azkenean, pertsona batek ez bik ez dugu aurrera etaten, hainbaten biharra dugu, eta pentsatzen dut gonbita hori jendu zuela. Hori garbi, gure jende anak etorteko, ez da bihar aurretik jakintza bezik,
gehixenok ez jakina gara eta hemen gabitzik azten azken finean inaz. Orduan, etorteko eta animaiteko. Noiz egoten zara, zehazki? Noiz izaten da auzolana? Martitzen dugu azten atzaldetan eta zapatu goizetan izaten da. Oso ondo. Ia jentia animaiten dan eta etorriko gara bueltan, ekaina inguru hortan ia txondorra ia piztuta dauen edo ikustera. Eskerrik asko, Jon. Esan dozku, Jonek, oin urte bete, hasi ziala bueltak emuten txondorra iteko, ekimen honekin hasteko ideia horri, eta bai hasi bete batzuk, ekimenakin hasteko, azkeneko ikutu horrek emuten joan zen asteburuan hasi zian auzolanakin, eta auzolanera batudan kide horretakoa da Enrique Uriarte. Kaixo, Enrique, ikusten du hemen jentia lanien badabilela, aurreko asteburuan ekin zotzain auzolanari, eta maiatza danien ziar egongo zai lanean. Ez dakit, zer dan aurreko asteburu hortan inzia baina eta txondorra ite gura danean, zein janen bihar da lehenengo pauso, zer da inbidana? Hasi gintzuan fanzan zapatuen, da lehenengo momentua edok apur bat organizatia. Dakixen jentia honezkeo badanak baikotza beheran eta faltan dago, baina hemen apur bat zuan organizatia eta geho jente asko dauen nien be, zaila hau edo. Eta iken gabitzen edo, lehenako era, itxagola bat, ikaskin itxagola bat, eta geho bat txendorra. Txendor plaza bat prepau eta haber montaiten duen. Hori izan gura notzun, askok sekula txondorra inbarek eukua daue, zeu hemen zauz lagunketan, batipat, oin urte batzuk txondorra egin jakoa zarelako. Ez dakit, zela dan, atzea be ona buelta hori, atzea be txondorra iteako buelta hori, ez dakit. Politia. Lehena oso rekuerdo hona got, orduen egon gintzen hilabete eta erdi mendixen, baina oin hemen herrixen bertan, primeran. Agentiak hori, lehenengo aldixe izanik, zeu edo lagunketa etorri zain batzuk izango zai euran gidari, ez? Pentsaien dut, lakitzuenak apurtxo bat zela egiten dan eta... Bai, baina, ikusten duzu. Bai. Baikoza bakizela zerin, segidan martxi hartzei xau. Giro hona dagoela, pentsaien dut, ez? Azkenean hori beha importantia da. Bai, kriston girua, bai. Martako egin ja. Zer da, zein ja momentuan egiten zabitzen? Oin egiten gabitzena da, plazia preparau. Zoixak eta kendu, geho itxagolan telatuen ifintzeko. Hemen gua berrerabiliko da itxagolan telatuen ifintzeko. Bai. Eta bibitartien plazia bardin ju, da txendorrai hasi eri emuteko. Honen ostian, zer dator? Zer izango nintzake biharko urrengo pausua? Honen ostien, da egurra kolokaiten azteia, ja txendorra montaiten azteia. Eta ez dakit egur bereziren bat erabili behar dan, behian loditxenak, gero goixan fintxoak, ez dakit zein izaten dan hortarako jarraitu beharreko gozua. Bai, lehenengo egurra hundixeuak eta behien da hola fintxe dia. Bukaeria dana egur txikinekin bardin ju eta itxitea hoteko. Ez da izen geho lurra gainen botatakuen zuluetan da fan. Eta horren ostian? Horren ostian, isuetu eta isuetia etorriko litzake. Bai. Aurre ikusten dozuenez, ekaina ziera inguruan, ez? Espero dozue isuketia? Bai, gure isutu ekainan batien. Korpus bezperia, baina hortarako intentzioakin. Eta zela ikusten duzu? Ondio hasi berri zai, ez dakit, ondio aurre ikusten horrek iteko goiz dan, baina... Baina, ni guztio manejauko da. Martxa honien zeila esango zeuke? Ez dakit, ni guztio, bai. Bai, ez da. Montauko. Jonek beha azaldu dozku urte bete oiazela bueltak emuten hainbat ikerketa egiten, ez da kontu zamurra, ez dakit jaber edozeinek hileken txondorra, edozeinek gure dagoenien hileken, ez dut uste holago zamurra kontua danik, ez? Lan apur badako, baina itxiatik, handitxu txikitxu edozein egiteko mokua. Bai, hemen jentia juntau da ez dakixena, bakixena, baina, dano bintzat helburu berdin. Hemen txendorra desenti aurtengo hau, baina txendor txiki bat, tranquilamente, segidan montaloeke. Zeuk bere garaixen zebena holako ondixo zan? Mendixen ez zeuen hainbeste leku, nardan da, plazia... Bai, alde batean joztu zan, eta alza ana, baina hemen lekua mundialako.
Diferentzia ondixea, mendixea nin, ala, bueno, erdigunean nin eta holako zoru lau batean ikiak. Hombre, zoru lauen ikiak, Asko kisto zamurketan. ventajia. Bai, atxurka bastante gutxi egin biozu. Ja. Baina, bueno, mendixen ikiape bako bere ventajak, hemen egur barik, zer gauza barik gelikitaza eta Eta ez dago zu... mendixean dau, O estai barik, o arbel barik, o... Zeuk, orduan mendixan txondorrain zebenean, itxabolan edo han bertan bizi zinen, Orduen montau tienda kanpaina bat eta tienda antxo kanpaina montauta. Oin be, itxabola hau da ikur, ez? Apurtxoa simbolizaiteko orduan txe iken zan laneko modua. Bai, hau dauko pixeuta hemen urbixean, hemen mendixen itxabola baten, argazki batetik pixeutako itxabolia da. Bueno, ikusten du, jentia badabilela lanean, makurtuta denpora asko dabiltz, atxurrakin zorua jo eta jo, aurreikuspenak betezkero, ekainean... Ekainean batien isututa. Isututa, espero du holaxe izatea, eskerrik asko Enrique, apurtxo eta azalpen orokor batzuk emutiarren txondorra zela egiten eta ikusiku. Ekainean baten bueltan ia keia urtetan dagoen, ala apurtxo da ditxeiten den. Eskerrik asko Enrique.